¡Kaixo! ¡Arratsaldeon! ¡Zer modu zaudete! ¡Kaixo! ¡Arratsaldeon! ¡Kaixo! ¡Kaixo! ¡Uy! ¡Ara! ¡Bai! ¡Kaixo! ¡Eta agur! ¡Presa handiz gabiltzata! ¡Bai! ¡Aireportura guaz! ¡Txernobilgo lagun baten bila! ¿Bai? ¡Aireportura! ¡Joan bar dugu txekorrondi baten bila! ¡Ze txekorreta zeharriko eskar! ¡Ze izan du marimototxe ba! ¡Duela urte mordoska bat! ¡Txernobil izeneko herrian istripu nuklear larria izan zen! Herria eta inguruak kutsatu egin ziren. Biztanleak eta natura gaxotu. Ordudanik, urtero, Txernobilgo lagunak Euskal Herrira etortzen dira. Itarrak hartu eta berriro etxera bueltatzen dira. Bai, artean Igor, gure laguna. Eta aireportura joango gara orain, bai. Igorren bila. Bai, guazen, bai! Agur! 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 Tira, padrats, guazen! ¡Datorren urtean berriro etorriko gara! ¡Agur! ¡Txiko moltatu bitartean, eh! ¡Emango dizuetiti aurrekoa! ¡Ekatxi porreta pidit! ¡Haze paso doblea pidit! ¡Ezazte, mogi, mogi! ¡Bai, guazen pamposia furgonetarekin! Furgoneta, ez da bil! Ez gara aireportura gara ez iritsiko. Eta orduan zer egingo dugu orain pidit. Kontxo. Pirrit? Porrot? Kotxe, marilotxe. Marimotot? Jojo. Eta... Bikia. Kaixo. Txilipito! Txilipito! Izuna! Zergaitik! Izuna! Txilipito, Igor, gure laguna da, eta... Izuna! Ba, ez dugu lertzen zergatik baina... Furgoneta gaizki aparkatuta dagoelako! Ez dago aparkatuta! Matxuratuta baizik! Matxuratuta? Bai, matxuratuta dago. Bai. Aha! Izuna! Ara, aireportura, joan beharra dugu, ba bere bila. Izuna! Ba ez gaudea do, txilipito, berriro galdetuko dizu, zergatik baina! Zergaitik! Zergaitik! Matxura seinaleak ez jartxagatik. Txilipito, pito. Txilipito, itxutxi! Zuen txatere, izuna. Zergatik. Ume mugitxu motor ziginak izatagatik. Eskerrik asko, olentzero. Izan batean, furgoneta hemendik, kentzen ez baduzue, badakigu bai. Izuna! Aio, txilipito, chorizo plamplona. Aio, pero aio! Ah,
Marimotots, hor zaude. Amatxo, beti asmatzen duzu! No eskiba. Ene, Kaixo, pirritx. Berriro asmatu duzu! Nola jakin duzu, nina izela? Ikusi egin zaitu dalako. Oh, eta hemen ez oso urrutian. No eskiba, gure txikitxoak ere mendirata. Hauek ere ikusi dituzu ala. Ikusi, ikusi, pirritx. Uste dut Loreri pardel aldatu behar zaiola? Ai, bai, bai, gure marimu ezker. Hine, hau da, hau bai. Oh! Baina. Kaixo, porrotx. Kaixo, amatxo, nire ikusten hau zu. Hine, zu sumatzea ez da ez aila. Beno, beno, beno. Aizue, eta hemen giroa bero-bero somatzen da, eh? Ba, bai, lagun artean gaudelako. Apa, laguna! Opa! Bai, baina beste zehotzer ere bada, eh? Hemen atzekaldean. Aizue. Zer? Bai, panpoxa. Gure panpoxa, baina, ez aldiozue aspaldi olio aldatu ala. Erre usaina dario. Amatxo, ezkerrak etorri zaren. Ez gara motorra martzen jartzeko gai. Ara ba, hobeto. Asko falta zaigu ordea aire portura alegatzeko. Ba, asko zobeto. Eta gainera etxean mediendaztu zaigu, eh? Bai. Ara ba, hobeto maiteak. Aizuta, txilipito ketorrita, izuna epin ez digu ba. Epe, baina asko zobeto. Hobeto! Bai ba, honela elkarrekin kantatzeko aukera dugulako. Opa! Hobeto bizitzeko esan behar da beti dena dela hobeto irudimena zabaldu eman zeure onana jarrera da azola duena gertatu zaizun zerbaitek ilun jarri bazaitu altzatu eta esan hobeto irribarre bat margoztu eta gogotik esan Amatxo, ikasi dugu, amatxo, beti hobeto, baina galdera bat egin behar dizute. Bota ba? Nola ikus daiteke, ikusi gabe. Usaimenarekin, entzumenarekin, ukimenarekin. Eta batez ere, bihotzarekin, bihotzaren begiekin asko zobeto ikusten da. Abai, eh? Ba ez dakizue, baina nik ikusi nahiko nuke bihotzarekin. Baita nik ere, eta nik! Ara ba, jolas bat proposatuko dizuet. Apale, jolasa! Bai. Marimototx, ekarri begiak estaltzeko zehozer eta makila edo alakoren bat. Banoa! Bai, aizu, eta kartza zubide batez aurreko batean egin genuen pinata hori. Pinata, adam! Bai. Lagunduko dizut, ba? Bazen! Ongi! Amatxo, ez dute zer ulertu. Ara? Piñata, makina, begiak estaltzeko zehazen. Nola ikusiko dut nik bihotzarekin gauza horiekin. Beno, beno, azalduko dizut porrotx errazadata. Begira, pirritxek eta marimototxek albomanatatik eutxiko diote piñatari. Bai. Eta zuk bitartean begiak estalita eta makilaren laguntzaz, bai. Piñata hori jotzen saiatu beharko duzu. Ema jo porrotx, ema, ia! Ba ez dirudia izaila, eh? Ez da zaila.
hori bai, beste zentzumenak abiadi dituzula. Oh. Amatxo? Bai. Eben, honek balio du? Zer ekarri duzu ba, Marimototx? Ontzi bat! Ontzi bat? Bai. Oh, aizu, ontzi bat bai? Baina hau ez alda gure erropazik inaren ontzia. Ba bai, amatxo, begira. Zure betaurrekoa daude. Baina nik betaurrekoa jarrita ditut, eta? Egunekoak bai, baina hau behin lotarako betaurrekoa dira, ez da zer ikusten! Ez ba, ez ba, porrotz ez dira betaurrekoa! Ez dira ba! Titi poltsak ikusi! Ha, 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 nik ere nahi ditute oso polita dira! Marimototx, haizu, ustu ontzia! Bai, kendu erropa horiek hortik, porrotz! Zuk jarri ontzia burutik bera begiak estaltzeko. Hemen dago, Euskal Herriko buru ontzia, jaba! Ara, Loreto, bai. Hemen txedan gozo entzia ere, pinata! Oixongi, ea ba, haizue badena hemen badugu, ni erditik endu eta hasi nahi duetzenean jolasean. Eta zue presa odete! Bai! Jimmy Jablamur, porro, txapeldun! Ama porro, txemaio, gaurrela! Oi, oi, ore, porro, Bekati porreta, puputa lorez igarrez. Nei gabe izan da, bihotza dinik ikidik uzinei nuen besterik ez. Ez da zugatik bakarrik, eh? Ara zuen gana gentozela eta urdurita, siestarik batereta. Eta gaur ez dieti, tirik eman eta begira. Beno, beno, aizu pirritx, pupuk eta lorek nahiko baluten, irekin etorri eta kuluskatxo egingo dugu. Oh? Apa Loreto. Oh, asko zobeto. Ongi ba. Guazen pasiara! Guazongi, haizu eta esnatzen garenean eskulanak egingo ditugu. Bai, bide gorrion barrena joango gara. Ongi. Bai, ba. Agula, Patxo! Haizue, gero arte, gero etorriko gara. Agur, agur. Bai, aio, aio. Haizue, uste baino zaiagoa da, hau, eh? Zuela guntuko dira zue! Bai! Begira, oso errazada. Piñatara, urbildutakoan, zuekezan. Beroa, beroa! Beroa! Baina piñatatik urruntzenakoan zer izango diazuen! Otza! Porrotxen ipurdi motza! Eba, porrotx, jantzi otarra burutik bera eta hiru buelta eman. Zer batu hiru alte, deno batera, eh? Bai. Hala, guazen! Bat! Bat! Bi! Eta hiru! Eta hiru! Otza la beroa! Otza! Otza la beroa! Otza! Usaimena, porrotx! Usaimena! Loreren pandela aziekaka pastela! Bekatzi porreta, katarroarekin ez dute ze unzaitzen. Nuzatu zarete, nun! Barakin unzaudeten ikusi gabe, eh? Banoa! Horain bai. Otza la beroa! Otza! Bai zea, bero-beroa dagota. Opa, porron! Dori! Ei! Hori saskia da! Menkatzi porreta! Otza la beroa! Otza! Aho pean kokotza! Otza la beroa! Otza! Elurrata izotza! Katzi porreta, nunago. Emendi! Ezkerrik asko, orain bai! Emen, emen! Hori, pampoxa da gure furgoneta! Menkatzi porreta, pampoxa, balkatu, pampoxa, nahi gabe izan dato! Ara! Mugitu egizarete! Trampa egin dirate, baiet! Pidit, Marimotot! Horrek ez du balillo, eh? Trampa egin dirazu, eh? Aizu! Zukabe, otarra, etengabe, altxaduzu ba! Bai, trenpegin duzu! Mekatzi porreta, ez dute zer ikusten. Uste dute du ala bihotzaik, eh? Bai, porrotz, barruan, barruan duzu, entzu jozu. Zuek bihotzi baduzu, eh? Bai. Eta nun daugazue bihotza? Hemen. Hemen txue. Abai. Bai. Deno batera, eskua bihotzean ipinita entzun diezaiogun. Ala. ¡Hemen dago! ¡Ze fuerte, porrotx! ¡Naiko! ¡Haze sustua! ¡Uste nuen bihotzi gabe nengoela, izue! ¡Ea, ba, porrotx! ¡Jantzi otarra burutik bere eta ere buelta ma! ¡Eta zuela mundu! ¡Ez dizuete zer entzuten eta! ¡Ay,
hortxe. Zen batu idu ante denok, eh? Eta eru! Otxala, beloa! Otxala, beloa! Entzumen aparat! Baina nun zartu zarete, kriskitinak entzuten dituz, baina... Badakit. Emendi! Ezkerrik asko. Eta fatzeko letxuga eta biazko. Uste dut hemen dala, eh? Otxala, beloa! Horain bai. Aupa porro, txaupa. Dari! Ue, saltzitza eta puri. Ubi, ubi, ue, saltzitza eta... Txipri txapla pul! Porro, txapeldur! Aizue, sekulakoa eman diote, begira. Ez da pinata den! Arrastorik ere ikusten eta, ja, Bain hor da. Porrot, porrot, porrot! Katxiporreta txilipito. Porrot! Katxiporreta txilipito. Ja! Jolazten ari gara, bai ez! Ja! Pidi, marimoto, jolazten ari gara, bai, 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 bakarrik utzi daute! Ba, bakarrik! Bai, bakarrik utzi! Barroz, mesedez, nirekin zaude! Eta nien nahi jolazten ari! Ha! Izuna! Zergatik izuna! Jolaztea debekatuta dago plazanetan! Ha! Zer? Erri honetan debekatuta dago jolaztea ba! Ez? Bai! Bai! Ezit! Ha! Ha! Ala! Iru postarri. Porrot? Ze! Iztan batean, furgoneta mendikentzen ez badezu! Badakiz bai! I! Zu! Aio, txilipito, txorizo plaplona. Mekatxin porreta! Pirritxak eta marimontu txibakarrik utzi daute eta guain oso triste dago eta oso azarre gainera. Nundi joan dira? Hemen di joan dira? Pidin, marimontor, bakarrik utzi nauzue eta oso triste nago, nundi zartu zarete, oso azarre nago ere, eh? Pidin, marimontor! Aizue, ikusi alduzue, txilipito, joan da! Bai! Kontxoli de montri eta porrotxoli bai! Pidin, pidin! Marimoto, nun zartu zarete. Ez zaitu zeti inun ikusten. Bakar-bakari den ditu nahi. Txilipito ez hori da. Oso triste nago eta oso azarre gainera, Zer dio zue? Nore torri da, txilipito? Nor ba? Itxuzi! Ha! Ara, matxura seinalen bina joan gara ba? Gaiztua! Ha! Oi, oi, oi! Porrot, egilei tortuko dizugu! Ha! Txilipitu ikusitako hanba, bildurtu egin gara! Eta ze! Ba! Barkatu! Ba, ez dizue barkatuko! Oso triste nago! Eta oso azarre bakarrik utzi nauzue, eh? Aizu, ba, ez da inbesterako, eh? Ba, bai, txipirona! Ba, ez minigona! Gainera,
haserrea. Eta zergati pasako taiz haserrea oso haserrena gota. Ara, lagun etorri delako. Ara? Lagun, laguntza txakurra da. Aupa, Gorka! Kaixo? Zer moduz dabil txakurra? Marimoto txek oso ondo irakatsita dauka. Abai? Etxeko ateak ireki eta izten ditu, argiak piztu eta itzali, gauzak ekartzen dizkit, eskatutako egiten du. Abai? Bueno, ikasten ari gara, eh? Oh, egizue hortaz erakusten ditxoa, ikusi nahi dugu, baiet! Ba, nik ez dut ikusi nahi, ala! Oi, eta ala. Zuek ikusi nahi alduzue! Ea ba, lagun, txintxo, lagun! Ara? Lagun, eseri? Ui, eseri egin, asati! Eta ze, niri bostaxola, ha! Etzan, lagun, entzun, porrotz, lagunek musuak ematen ditu. Bai zea, nola mago indu txakurra musua. Bai! Zuezin izten duzue hori! Eskaia zu musu emateko eta goxatuko zaitu! Lagun, tx, tx, lagun, zatoz, porrotzena! Lagun, eman musu porrotzi! ¡Casi porreta! ¡Ya lo veo, ma! ¡Chocolatezco! ¡Chocomarubizco mucho! ¡Ah! ¡Honez que no marca tu cosa en ningún bae! ¡Bai, pidito! ¡Sogo chueis anda mucho! ¡Bai, marca tu disuel! ¡Bai, tenga tu te pidi! ¡Lagun, oso abillada! ¡Eta rescateak egiten ditu! ¡Abai! ¡Bein mendizale bat! ¡Basoan alduzen! ¡Pirritz porrotz! ¡Prestatu basoa! Ni aritza izango naiz. Ba, ni pagoa, pidi. Ba, ni lizarra. Ba, ordua ni nerezion doa. Eta gure lagun eta marimoto txausartak, mendizale galduaren bila, abiatu ziren. Otz egiten zuen. Ekaitzarriskua zegoen. Lainoa non nahi. Basoa, itxitxia zegoen. Mendizalea galduta nora ezean zebilen. Ez zekien nola ertengo zen handikan eta lako batean, Marimotot! Gorka! Lagun! Lagun! Gorka! Gorka! Zuzina mendizalea! Bai, ninitzen! Txalo meo mar lagunetan eta marimototetan! Haupa, Gorka! Lagunek, jauzi itzelak egiten ditu! Hori ere bai! Arkaitz erraldoien gainetik, eta amildegiak zeharkatuz! Ni arkaitza izango nahi! Ba, ni amildegia, baina nola egiten da hori pidit! Makurtuta! Abai! Lurrera pidit! Lagun, guazen! Salto! Salto! Epa! Salto! Azepa! Epa! Epa! Txalo meo bat lagunetza! Kati porreta! Eta zatorre moduan, lurrazpian ibiltzen dere! Ah! Abai! Orduan, mehatzarien laguna izango da! Eta espeleologoena, koloreko odian barrena! Bai, koloretakoa da, baina barrutik ilun iluna dago, pidi! Bide iztu-iztuenetatik, irtera aurkitzen du beti! Ara! Azanda! Suelta! Azanda! Txalo meo bat lagunetza! Hoi? Txakurrak? Debekatuta daude txakurra plaza honetan! Zergatik baina? Alergia dien txakurrei! Baina horregatik? Horregatik! Isuna! Lasei! Txilipito, pito! Ezkerrik asko letzero! Isuna, laguna! Eta ezaztu, izan batean furgoneta mendek entzen ez baduzu, eh? I-zu-na! Aio, txilipito, txorizo, plaplona! Katziporreta. Gorka! Ze! Gorka! Ze, ama! Zoa salto batean ogia erostera! Baina lagunekin nago! Bai, gu guztiokin! Lazai pidit! Lazai, Gorka, lazai, amatxo! Nik eroziko dut ogila,
eta zuen etxera eramango dut. Primera, Anporrotx, bide batez, lagunera mantzazu zurekin. Ez daki, pa! Nik uste dut gaizto xamarra dala, eh? Txintxua latxakur hori! Bai, jolaztia! Marimoto, erzu lagundu, mesedez. Porrotx, lasai, ez du koskarik egiten. Beno. Tos, lagun, eseri? Eseri. Eseri da. Bai. Ez ari oso bostekoa emateko. Lagun, eman bostekoa porrotxi. Ala! Kaxi porreta. Eseri, ez ari oso eskutxoa emateko. Eskutxoa lagun, kaxi porreta. Oso ongi, eta orain porrotxekin joango zara, bai? Ala, nirekin entoriko da! Ezan agur, lagun, laguni! Guazne lagun, guazne porrotxekin jolaztera! Kantxari de matriz etxintxua. Aizue, furgoneta xarra ezatzera ez aurrera badabil, begiratu eta konpontzen saian daiteke. Horregatik zarazu Gorka konpontzaile trebea! Lagunduko dizu! Primeran, pasa erremintak! Iupa! Tarararo! Pampoxa, tripazik ina dituzu. Gasolina baino, hobe duzu gasolina, mugiarazi bai, baina kutsatzen ez duena. Pasa, hau txakentzekua. Iopai! Tararara! Hori daztu lauri, Pampoxa. Gau otzetan, mantatxoa beharko duzu. Hemen mantatxoa, Gorka. Bikain, Marimototx. Ea ba, tari, goxo, goxo, mantatxa. Piztu motorra. Banua! Ez da kiponik, eh? Honek gripea du latza. Bizata bakteria. Goazen bizi pozara. Errepidean barreno. Funtzionatzen du! Goazen tri! Ara, porrotxe eta kikiak falta ditu gormea? Kontxeli de mantri egia! Bitartean, saskibaloian ibiliko gara. Bale, baina tartetxo batez, eh? Bai, bai! Pasa, pasa, pasa! Itxalo, Marimoto! Zenengo arauak! Bai! Iru dira, bat, baloiak mugimenduan, botean ibili gardu! Apa, Pirritx! Apa! Osan da, Pirritx! Bi! Lagunari pasa behar zaio! Pasa, pasa! Haupa, Marimo! Erki! Eta iru! Garrantzitsuena! Ondo pasatzea! Tari! Haupa, lagunak! Haupa! Baila! Ezkerrik asko! Eta lehen nik! Bat! Bik! Aizuen nik ere! Jolaztu nahi dute! Ha! Bauek dira arauak! Bat! Badakit! Bi! Badakit! Peru! Badakit! Pidin nik arau guztia dakizkit, eh? Bale! Bari moto! Ze! Zun nirekin bai! Bai! Tani zurekin gorka! Bari moto, gu bilok, zue bilok kontra. Ados! Nola ziko gara gorka! Sakean salto! Gola botako duzu! Bai! Pidin, beridatu gora, eh? Bai! Bati eta... Thank you.
chaplapul, porro chapelul. Chimi chaplapul, porro chapelul. De la batera. Chapeluna, chapeluna, ove, ove, ove. ¡Marimotot! ¡Marimotot! ¡Irabazi dugu! Ez dira zu baloia pasa, ez da behin ere. Eta ze, baina irabazi dugu eta kitxo. Porrot? Gezurra. Egia. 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 Lechuga. Egia. Tomate, alcachofa, endivia, frijitua, aceituna, eta ensalada mixta zuentzat. Ala. Partida irabazi bai, baina laguna galdo dituzu. Zer da garrantzitsuagoa? Partida, perre txiko. Partida? Ba, bai! Zuek ez dakizue egiten da horrela. Ez ez, da la horrela! Eta bimero jan edu zuen denokala. Eka ez ziporreta, Gorka! Ikusi alduzu hori, denak nire kontra daude. Erabili publikoaren komodina. Aizue, zer da garrantzitsuagoa? Partida, ala lagunak? Lagunak eta kiroltasuna! Egia da hori, amatxo. Bai, egia da. Bai. Amona Josefina berdina zaten zin, baina jolazten aizena eta irabaztearekin itxutu. Baloia pasako dio. Tori bai motor zuretzat! Bai, porrot! Kirola! Opa, marimo! Kirola! Opa, marimo! Kirola! Opa, marimo! Kirola! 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 Opa, kirola! Eta opa laguna! Baina, ez aldu porrotxek eraman. Bai! Lagunek arri du, baina ogirik ez. Porrotx, zerbait esan nahi diguzu? Porrotx, zuri harinatzaizu? Ez nago hemen, eh? Bai, hemen txezaude. Hemen nago! Bai. Katxiporeta, agira da. Beno, bai, begira. Ogia erozi dugu eta txerako bidean, ba... lagunek jandu! Txakurrak lagunek! Txakurrak ez, hauei jandute, hauei, hauei. Zuek? Azuek ez, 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 ez. Hauei jandute! Zuek? Hauei! Denei janduzu ez ezan ez ez, eh? Bekatzi porreta, egila da. Ba, begietan txanaztu zaigu eta hogeia lozio orduko begiekin janduten zuen. Begiekin bakarrik ez tripatako. Kontxali de mantro eizu, Gorka. Zenbat ama dituzu? Bi. Ama eta amatxo! Uau, oso amazula! Gure familiak mila kolore guztiak! Ya.
porrotx! Ezkerrik asko bizita egitea, gatik eta ez du traparik egingo gehiago ez, eh? Lasa, enik eramango utogia. Bai. Agur, marimo! Apa, Gorka! Gorka! Ez duzu ba, Gorka! Gorka! Ez duzu ba gure lagun artetik aldingo zalitxoren egin, abezta? Laguna! Zuekin, Gorka, bihotza, tximeleta, haupa, Gorka! Yep! Hop! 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 Allá lagunak, allá! Eta bizi pasek! Haupa, Gorka! Agur, agur, agur! Ahí va lío, zenbat dezibelio! Nork abestu dugu hemen? Nik! Eta nik! Eta gu denok kantu gila egin dugu, ta! Ixuna! Zergatik! Ezin da kantatu plaza honetan. Haizu ez zuen herrian debakatua dago kantatzea! Ara! Bai! Ez! Bai! Bai! Ezkerrik asko, olentzero. Txatarra hau, oraindik hemen? Paposa txatarra! Zubai, zakarra, eta zatarra! Iztan batean furgoneta emendik etzen ez badugu, izuna! Ai. Adio, txilipito, txorizo plaplona. Ara, eskerrak, eskerrak, Gorkak furgoneta konpondu digun, bai! Zer diozue? Bai, ez bat? Gorkak furgoneta konpondu aldu? Bai, guazen, guazen digorren bila! Horain ez dugu aintzakirik, aire portura joan behar dugu! Agur laguno! Bai, batx, bortza! Baina pidi, zer egiten duzu lehioti gora, pidi! Gara, bortza! Pidi! Pedida! ¡Asiako txistora dato! ¿Txistora izango daba? ¡Ez, ez! ¡Histora ez! ¡Os ondia da! ¡Txistora dirudi! ¡La tele galaria! ¡Bugana dato! ¡Kontuz bidin! ¡Kapuntu! ¡Furgoneta de kontra jodu! ¡Baina! ¡Zerra gaiu! ¡Aseka txipumba! ¡Oi, oi, oi! ¡Bari motor! ¡Zer moduk zaude! ¡Mari mató! ¡Sala mi atuta! ¡Mari mató! ¡Zer está sucediendo! ¡Au! ¡Au está, Mari mató, che! ¡Baizea! ¡Orduan, zer da somorro, ripidit! ¡La beso morro, la beso morro! ¡Es indula y vivir! ¡Mercedes, pidit! ¡Kachondikleta gutxiago! ¡Au oso serilloa da! ¡Zer da hori pidit! ¡Ez dakit! Baina ez dirudi planeta honetakoa, eh? ¡Zer diozu! ¡Estra lurtarra da! ¡Mekatxi porreta zuek bildurtuta zaudete! ¡Mani, bai! ¡Manua! ¡Agur laguno! ¡Aizu! ¡Aizu, porrotx! ¡Ezin dugu! ¡Kakarrandoa bezala! ¡Elkazgo nautzi! ¡Eta orduan zene duzu egitea! ¡Pidit! ¡Uketo jaso sudurra! ¡Ah, sí, deia! Bueno, kilimak egingo dizkiozu durrean. Bai, egizkiozu. Kutxiritxutxi! Ai! Tatxali de botri! Au, lukabila! Mari Motos, kontuz! Ezkerrak, Mari Motos! Begira! Estremadura tarra etorri da! Estremadura tarra? Abuela bezala! Gazer eskua! Maria Luisa, abuela! ¡Se abuela ta seca suela! ¡Zu que zan duzuta Extremadura tarradala! ¡Espa! ¡Estralur tarradela esan du! ¡Abai! ¡Maena pirritz berdin da nordain eta nundik natorren lagu
du, eh? Hau ba, neskak! Zuek aurretik, eh? Nik atzetik laguntuko ezue. Hola, ba! Jokri! Katziporeta, horre babarru nahi aten ditugu bezala, eh? Euskalondongoak! Para! Zer esan nahi ote du? Balaki zer esan due! Arrai? Pasiatzen aioen edu! Apapara, apapara, apapara! Galdetuko jod. Apapara joan nahi alduzo! Ez! Apapara ez porron! Zerezan du ba? Ezan du, patatak jan nahi dituela. Errio xarrera da, akaso? Patatak jan! Ez, apapara? Eta ez patatarik? Ez. Honek gurekin parabara dantzatu nahi du! Hori, oso erreza da, pirit! Dego daki guegiten, laguno! Eskua prez! Parabara ingo dugu! Eta bildurra galdu dut eta konfiantza hartuta handero ni eziko naiz. Alari? Ni porrot naiz. Eta zu? Ni porrot naiz. Eta zu? Ez. Entzun. Bera, porrot da. Eta ni marimatot. Bera, porrotx da. Mikai! Ni marimoto. Nahikoa mototxe baduzu zuk ere baina. Ara. Pirit. Porrot. Marimatot. Marimatot. Eta zu? Eta zu? Euskaraz, zu, zergaitik ez.
bai hizkuntza polita duzuena. Zu ere zu, bai polita! Polita, zarez, polita. Bueno, polita bai piriz, baino, arraro se amarrare, bai, eh? Oh. Egia esan, babarrun itxura duzu. Oh. Eta begi bakarra, tartalok bezala. Ah, zuk bi ordea, bat alaran ja, bestea berdea. Eta oh. Zuk, bi adar dituzu, Jose Pabellek bezala. Hola, txapenbi. Eta zuk bi mototx, galtzer diluze, eta konga motx. Beno, ez gara inez berdinak, egia esan. Bi jo ganka luze, eta ipurta dinak. Ez berdin, berdinak. Ez berdin, berdinak. Mendu
duzu eta kortxo bat dirudi. Baina menkatzi porreta lagunok, nik ez dut alako tramankulurik nahi! Wow! Balik bai! Kontu bai moto! Lozoi! Lagunok, tramankulo honek balio badu txilipitu eraman eta ekartzeko... Zera izan eta pentsaten! Igor ere, ekargen ezakela aireportutik barrena! Babugi, egazkina aireportura iritsi da, eta Igor dagoeneko eskaieren dati bera erida geizte! Emai, Josu, marinai! Katxin korreta, denari dago bintzeko dugu! На кожний вибухнувший світ солідарність створює тисячі світів. Gurekin dantzatzen du beti. Igorrik ez du guk bezala jolasten. Baina gurekin jolasten da beti, baiet. Bai. Igorrek ez du guk bezala hitz egiten. Marrazkiekin hitz egiten du. Bai. Eta oso trebea da, gitarra jo. Oixen. Bai, entzun diozu ez da. Igorrek autismoa du. Igorrek alai du bihotza. Gu guzti guztiokin elkartu delako. Laguna garelako. Oixen. Aupa laguna. Aupa. Thank you.
Baina zer da txilipito hori, txilipito den txilipitoa dirudi. Txiruliruli! Txiruliruli! Txilipito da! Hala, txilipito! Nork esan du lagunak? Nik, eta nik. Eta denok igor etorri data. Hora lagunak eta akabo izuna. Si. Debekatuta dago, debekatzea. Ea denok! Bekatxi porreta, nolatan, txilipito, koloretan. Nolatan, baina. Hore aldaketa hori. Ez dakit nola baina, Brasilen azaldu naiz! Bekatxi porreta, ni badaki nola, ni bidea liguteta, tartako potagailuarekin! Teletransportagailuarekin! Hori, ni bidea ligute. Kopakadana kondartzan, ibili naiz, dantza! Ea deno! Bekatxi porreta, txilipito. Deno kalgaude? Ez! Amatxo falta da! Loreto? Bai, eta bikiak ere bai. Pupu, Lore? Bai. Eta nun daude ba? Bide gorrian barrena. Aien bilanoa? Laguno, debekatuta dago, debekatzea, zorionak eta urte berri hon! Lagunok ikusi, urtantak dira, urdin-urdinak. Igorrek, urdina ditu begiak. Batean, zerua, bestean, itsasoa. Igorri, asko gustatzen zaio itsasoa. Baita niri ere bertan murgiltzea. Olatuak hartu, surfeatzea. Eta guzti-guzti egitea, zue guztitzea, atxegin alduzua. Bai! Ba guzti gaitazen elkartasunaren itsasoa! Guzti zaitez! Dantaban naiz itsasoan, tantaz tantari nizatzen dugu.
Hizkuntza eskuetan. Eskuetan. Eskuetan daude hitz guztiak. Eskuetan. Eskuetan. Bihotza eskuetan. Bihotza eskuetan. Gure esku dago mundu bizi bizi bat. Mundu bizi bizi bat. Bizi bat. Altzea, Matia. Baya, macho, igorrek dio, poliki-poliki, egiten dala bidea. Guere poliki-poliki goaz, oinekin lurra joaz, jalguneko gure lagun guztiekin batera. Hori da, eta elkarrekin egingo dugu bidea, pausoka-pausoka. Deno batera laguna, jalgunenekin, pauseka, aurrera! Badaki zergatik. Zergatik. Txernobil diketorri da. Bai. Eta Euskal Herrian lagun artean dago. Eta jalguneko lagunak asko maite ditu. Eta pupu talor eta zuedenak. Ara, elkarri esango diogu maite zaitut. Zuentan. Ozen.
babesak ez nanagoenean eta ezin loak hartu gaua iristen denean saltoka azita egan egiteko gogoa nire bihotza taupaka ailetzera doa elkarrekin hankazkora buruz bera jartzean tunelean sartu eta irrintzik astean itxilorekin pultsera egin dizudanean begietara begira hausen nahi dizut ezan maite Diztira, diribarrea ahoan Ezin ditu diskutatu Du ikusitakoan Hanka eta eskuetan Gorkutzean dardara Nire bihotza taupaka Ailertzera doa Elkarrekin hortza dara Margotu dugunean Ispilua nire izena Idatzi duzunean Irratia piztu eta Doinu hau entzutean Begietara begira Hauxe nahi dizut esan Maite zaitut, maite, maite zaitut Pila, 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 patata, tortilla Maite zaitut, maite, maite zaitut Pila, gira, nieta, huelta, maite zaitut Maite zaitut, maite, maite zaitut Pila, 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 patata, tortilla Maite zaitut, maite, maite zaitut Pila, gira, nieta, huelta, maite zaitut Zure bidik ametxin gozuen
ene aizue. Pasa, pasa. Festa honi amaiera emateko, badakizue pupuketa lorek igorrasko maite dutela. Bai. Eta eskulana egin diogu eta ekarri egin dugu. Zatozte, zatozte, onata, erakutsi denoi. Bai, bai, aterazu marrazkia. Ene. Bizipozaren marrazki berri bat. Ada, Igor! Marrazki berri bat zure iztegirako! Bekantzi, porreta! Gora bizipoza! Laguna, okemen ditugu gurekin! Iria Zabalago eta Zaldibiako gure lagunak txalo bero bat aientzat! Ordiziako musika eskola eta nola en Lasarte Oriatik jalgune taldea gure ilusioa! Gure alaitasuna, gure ametsa, hau bazuen! Marrubizko, musu bat denotza gure partetik, bat bite dudu! Eta txokolatezko beste bat! Bat bi eta iru! Zuek denok zarete gure bizipoza! Gure partez, patata tortillazkoa bat bi eta iru! Hapa lagunok, eskua prez! Bihotza, burua, eskua, sentitu! Pentsatu, ekin! Beti elkarrekin, hau pasue! Hau pa! Hau Euskal Herria! Atera dezagun argazkia laguno! Zato ez aurrera dedo! Utzi da zubide berri bat egiten zure alboan jarrita. Eskuekin igurtzi Joan eta Joan Bidea egin nahi duzure ondoan Elkarrekin bada, badakit nora noan Nik zure irriparra daroat Zut nire irriparra eroan Bizipoza dugu altzulan Bizi minez gura du Fibrosidun eglezar nasartu Esklerosiarekin dantza egin nahi dut Ijitoen azalean sartu Bi aita ta amana